Tengo parco de suerte video ahora en grabación. Curso jo, le tengo partida. Pensé módulo bat asignatura daukazu dela sociedad, gizartea, hezkuntza eta beste zerbait, ez da, daukazte asignatura bat. Orduan, pentsatzen dut hor, eta beste asignatura batuetan tutore lana zein da, eta nolabait irakasle batek ere tutore ere izango da, eta zuek ere tutoreak izango zarete. Osea, fisika eta kimika irakasteaz gain, tutore lana ere ikasgelan izango duzute, eta hori praktikumean ere ikusiko duzute. Praktikuma, martxoan eta apirilean garatzen dezuten. Orduan, importantea da, eta orduan, pixka bat, zein hezkuntza honetan, bakar bakarrikan jarri dizkizuet bideo horiek, zuek konturatzeko hezitzaileak, irakasleak zaretela, ez bakarrik fisika eta kimika, baizik eta irakasle baten hezkuntza edo irakaskuntza askoz gehiago dela. Gero, PowerPointa daukazute, lehen klasea fizikaren eta kimikaren ikaskuntza eta irakaskuntza. Eta hemen ikusi genituen PowerPoint honetan, etxean ez dakite ireki dezuten, espero dut baiet, bestela hemen egin dezakedana da gorde dezakedala uste dut, master hori hogeita bat mai gainean jarriko dugu. Eta orduan Blackboardren sartzen bali manaiz berriro Blackboardren etxean zaudeten ontzat igoko dizuet mai gaineko hori, mai gaineko PowerPointa, haber, ikertzen dudan, aurreko klasean enen ez erdila, haber, gaur bintzat, hobeto egiten dudan, hemen txe, master, ez, ez da hitori dan. Ez da kitzin dokumentua, haber, hau da, master ogoi ogoita bat, eta horrela denok ikusten dugun, bai etxekoak eta bai hemen klasekoak. Orduan, haber, hemen kargatzen duen. Eta orduan, PowerPoint honetan, garrantzitsua da zuek garbi izatea zer dan kompetentzia zientifikoa. Horan, galdera da. Zer da kompetentzia zientifikoa? Hori da, galdera. Klare. Hori da, zuek, erantzun behar dezitun galdera, bai. Horreko klasean, zer ze komentatu gendon, eta, bueno, gaur pixka bat, errepasatuko dugu, zer dan kompetentzia zientifikoa. Orduan, idatzi zazue, ba, ordenagailuan edo paper batean, ba, zuen uste zer dan kompetentzia zientifikoa. Irekitzen den bitartean, denbora pixka bat ematen du behar duela. Eta ber, kargatzen duen hemen, eta ikusten dugun zer den, bueno, kostatzen zaio, kargatzia hemen Blackboardren ordenagailu honetan. Bueno, bitarte, hainbeste tardatzen du. Eta gizte konvertitu behar duen, master hori goita. Bueno, bitartean jarriko dizuet PowerPointa hemen txendako zute. Hau da nolabait definizio klabea. Orduan, kompetentzia zientifikoa edo zientziarako kompetentzia izango litzateke alde batetik an. Oinarrizko kontzeptuak sistemekin eta profesioekin erlazionatzea. Orduan, kompetentzia zientifikoak alde bat izan dauka erlazionatu zer teoriak eta metodoak zientziarena, zientziaren metodoa. Erlazionatu teoriak eta metodoa unibertsoarekin, unibertsoan daukagun guztiarekin. Hora, mundia lehenengo puntua. Gero, hau ez da definizio, edo pase egin naiz, ez, definizio egokia hau da. Bai, hau da definizio egokia, esaten duen hemen, definizio arraroa zela. Zientziaren jakintza eta metodologia, zientziaren jakintza, hau. Teoria da, jakintza. Horretzen da, jakintza, teoria da.
Tiene que ir más internet, todo va. No lo vais. Y también ves de infinitivo a dago. Si tiene jakintza eta metodologia modu koherente bidezko eta zuzen batez erabiltzea. Erlazionatea, erlazionatea. Pero importantea da ikastea, hemen, nola bai, kompetentzia bat idazterakoan guk ikasleak zerbaitetan trebatu behar ditugu. Ikasleak trebatu behar ditugu, kasu honetan, erlazionatzen, edo trebatu behar ditugu erabiltzen. Hemen jartzen bali gara zute, infinitibo bezala, ezagutzea, infinitibo hau, ez da gondo idatzita kompetentzia bat adierazteko. Guk, kasu honetan, kompetentzia zientifikoa adierazin behar bali badegu, kompetentzia zientifikoa adierazin behar bali badegu, kompetentzia bat idazterakoan, ondo neurtu behar dugu kompetentzia hori kompetentzia bat dela eta kompetentzia batek ezin duela izan ezagutu. Horra, erabili behar da beste infinitibo bat. Horra, enkazu honetan, leheno, beste parrafo horretan erlazionatea zegoen jarrita eta kasu honetan daukazute jarrita erabiltzea. Beti izan behar du, akziozko balizba, ikasleak zerbait egiten ikasi behar du. Eta hori da, nola bai, kompetentzia batekin lotuta dagoena. Horrela, lehen batek ikasleak, erabiltu behar ditu teoria, unibertsuan dagoen guztia, interpretatzeko. Emiten dut, pasatik, interpretatzeko. En sistemetan, unibertsuan dagoen, sistemetan, eta unibertsuan dauzkagun gertaeretan ikaslea egin behar duena da interpretatu. Zabila nire bizez, kompetentzia zientifikoan dagoen beste ideia importantea, interpretatu. Gero, hemen daukazuten esaldia nik jarriko nuke aplikatu. Ikasleak egin behar duena da aplikatu problema zientifikoak eta teknologikoak ebazteko. Horain, kompetentzia zientifikoan, importantea da ikasle, zerbait, ikasle dutena aplikatzea. Hau da, ikasle dutzen jakientzak eta teoriak aplikatu. Gero, evidentziak erabili ulertzeko. Erabili, hau da, ikaslea, ikasiko du, askotan ikasleak ikasiko du, zerbait jasotzen duenean. Horren, ikasleak ikasteko importanteak dira evidentziak. Eta hori daukazute, azken hirugarrengo lerroan. Eta azken bigarrengo lerroan eta azkeneko lerroan daukazute erabaki arduratsuak hartzeko. Horren, kompetentzia zientifikoaren azkeneko puntua da erabakia hartu. Beste modu batez ere, erabakiak hartu egizte horan. Kompetentzia zientifikoan hor, definizionetan, behatzi garen diapositiban dauzkazuten ideia nagusienak bost hori dira. Bat, teoriak eta teoria zientifikoa jakintza eta metodologia zientifikoa erabili, interpretatu, aplikatu, evidentziak erabili eta erabakiak hartu. Hori da kompetentzia zientifikoaren barruan dagoena. Urrengo diapositibetan, 10, 11, 12, 13, horren garapena daukazute adibidez. Lehenengo puntuan dauzkazute kontzeptu zientifikoak. Ba hor daukazute, ba nolabait, kontzeptu zientifikoak landu, interpretatzeko, bueno, lau puntu horiek urrengo diapositibetan, ba daukazute hemen, lehenengoa ulermenarekin dagokiona. Baina ulertu infinitiboa ez erabili inoiz kompetentzia bat deskribatzeko. Beti erabili behar dezute akziozko infinitibo bat. Ulertu, ikasi, horrelako aditzak ez dira erabili behar kompetentzia bat deskribatu egiten denean. Bueno, hemen dauzkazute adibidetxo batzuk.
arazoen ikerketa izango litzateke ez, ba, ikerketak ikasleak egitea, adibidez, penduloaren ikerketa egin dezakete ikasleak, edo beste ikerketaren bat, kasu honetan ogiaren fabrikazioa daukazute, nola egin ogia, zer diren legamiak, eta zeintzuk diren aldagaiak, hor planteatzen denean ikerketak egitea, beti ikaslea jarri behar da aldagaien aurrean. Eta aldagaiekin ikerketa egitea. Okay. Askotan ez da, azpimarratzen aldagaiek duten garrantzia. Gero erabakiak hartu, eta horretarako ikasleek erabakiak hartzeko ezaguera zientifikoa erabili behar dute, eta gero hor daukazute aplikatu eta evidentziak lortu. Askotan egiten den ikerketa bat, ikerketa hauetan evidentziak lortu egiten dira. Gero, PowerPoint honetan, aurrera jarraitzen baino ez dute, bueno, indagazioa da, nola baita evidentzia lortzea, indagazioa da, ikerketa zientifiko batekin eta evidentzia lortu. Aurrerako jarraitzen baino badugu, hemen gai batzuk daude bigarren hezkuntzakoak eta horren esan izuen taldeak osatzeko, hemen hondikan taldeak ez dauzka, ez dakit zeintzu diren, ez dakit taldeak osatu dituzuten. Hirukoak izan daitezke, laukoak edo bostekoak. Baten bate galdetu dei, bosteko izan daiteke bai, problemari gabe. Orduan taldeak osatu eta hori ba klasearen bukaeran hitz egintzazue eta asteazkenean esango jazue, ze talde osatu dituzuten, eta gero ze gai aukeratu dezuten. Hemen dauzkazute gai batzuk, baina bueno, hemen daudenak edo beste gai bat aukeratu dezakezute ba, ariketak egiteko. Bale? Eta gero jolas batzu dauzkazute, pasa hita edo pasa palabra jolasa daukazute, oso horretza da. Nik uste dena asmatuko dezutela hemen pasa hita jolasarekin. Hau, Blackboardaren ustedet ez dala ondo ikusten. Eta, ezke ja soluzioak agertzen dira. Ondo ikusteko egin behar duguna da PowerPointa jarri eta PowerPointean ustedet ondo funtzionatzen duela, baina nik uste dut dana asmatuko ezutela primeran. Hau, aurkezpena jartzeko, hona iman behar diot, holaxe. Eta ustedet aurkezpen moduan jarri eta PowerPointa, kasu honetan horrela jartzen badugu, hau, ez berdin ikusten da. Bueno, esaldiak hemen dauzkazute jarrita, baina ni pentsatzen dut, ba esaten baren baizuet, A, ikasleak gelara sartu horretik dakitena. Zer izango da ikasleak gelara sartu horretik dakitena? Aurre ezagutzak. B, motibagarri eta atseginagoa bihurtzen duena prozesu hobetuz. Oroar materialak izaten dira. Materialak zer izaten dira? Baliabideak. C, irakaskuntzaren antolakuntza eta praktikara eramatea Jaurlaritzak egiten du Heziberri izenekoa. Dekin kurrikuluma. Ikasleek ikasi behar dituzten ezaguera. Ezaguera, zabara zientifikoa da, ezaguera. Baina gero ezaguera horiek kurrikulumera eramaten direnean beste hitz bat erabiltzen da, ekin hasten dena. Edukia. Eduki hitza sentidua dauka kurrikulumaren barruan. Bueno, nik uste denak asmatuko dituztela. Objektuen arteko elkarrekintza aztertzen duen arloa, fizika. Fizikak elkarrekintzak lantzen ditu. Kimika, sistema materialak lantzen dituen bezala, fizikak elkarrekintzak. FG, ikasleak testu inguru ezberdinetan aplikatu behar dituzten ezaguerak, trebeziak eta jarrera. Orduan, aplikatu behar ditugu gaitasunak. Bueno, nik uste dut denak asmatuko dituzutela, probatu, jolastu, eta hor dakazute, ba, pasapalabra txiki bat, eta gero beste joan, bueno, hemen daukazute jarrita, zeintzu diren hitzak letrarekin hasita erantzuna hor daukazute. A, B, C, D, bueno, D barruan zegoen, etzan ekin azten, ekin zan evaluazioa, bueno, evaluazio matrizea edo rubrika, eta bueno, hor dauzkazute hitzak. Eta beste jolas badaukazute password izenekoa. Password izeneko horretan badakizute nola jolasten duen, ezta? Ez, gari baten telebistan ematen zuten, oen ja aspaldi, bueno, ja urte batzu dira, ez dutela, ematen, oen dala ian 8 urte edo, telebistan neko programa famatu esan. Orduan, egin behar dena da, a ber, adibide bat hartuko dugu. Hemen ja adibidea hemen ja ikusten dezute denok. Ai, ezki ikusi egiten dezute. Orduan, pertsona bat esaten da hemen, eta atzean pertsona honek ez du ikusten. Eta, ba, adibidez, imaginatu, gela. Eta, atzean jartzen du, gela.
Hanik ez dakit gara hartu durik orduan, zuen pista batu, hitz sintetikoak, hitz indi, oza, hitz bakarra esan behar dute, nik gara esmatzeko. Baina ez, irakaskuntza, hanik esaten dut beste bat. Agian gara esango ez dut, edo ez. Gero zuen, irakaskuntza, beste dut gara bain. Baina irakaskuntza esan behar dut, tokikak, lekua, eta horrela hitzak bakan banan gara desaten, eta nik asmatu behar dut gara. Eta horrela da, ba, nik atzean daukadan hitza asmatu behar daukat. Edo prozedura, edo motivazioa, edo arazoak, edo sormena, edo esperimentuak, edo dena delakoak. Gero PowerPointean daukazute pasapalabra eta password jolasaren ondoren, PowerPointean daukazute, ba, egin genuen ariketatxo bat, bueno, artikulua komentatu genuen, ez genuen egin hemen irudian azaltzen dira postitak, ez genituen postitak erabili, eta orduan irakasle batek, fizika eta kimikako irakasle batek zer jakin behar duen, eta zer egiten jakin behar duen. Hemen dauzkazute aurreko urte batean ikasleek postitetan idatzi zutena. Eta gero artikulu bat daukazute, hemen daukazute ikasleek proposatu zutena, eta, bueno, pixka bat hori da, gero artikulu bat daukazute Daniel Kilena, eta orduan Daniel Kilek ematen ditu bintzat erantzun batzuk. Gauza batzuk ez ditu komentatzen Daniel Kilek, baina, bueno, neko ondo erantzuten dio Daniel Kilek, ba, galdera horri. Eta gero, PowerPoint honen bukaeran daukazute transposizio didaktiko kontzeptua. Horan, transposizio didaktikoa da ezaguera zientifikoa metodologiaz hornitu irakasteko nolabait egokia izan da digaba zuek. Kimikako liburu bat hartzen dezute, baina unibertsitateko liburu bat, kimika, eta klaro, hor gai bat, imaginatu, redox erreakzioa. Kimikako liburu bat, redox erreakzioa, bai duki asko daude, eta hor egokitu behar dezute. Eta gainera, irakasteko batxilerrian, edo bigarren hizkuntzan, metodologia egokia planteatu behar dezute, hau da, problemak, galdera gidaria, aurre ezagutzen detektatzeko galdera, horan, metodologiaz hornitu behar dezute zuek aukeratzen dituzuten eduki horiek. Hora, edukiak moldatu egokitu. Prozesu hori da transposizio didaktikoa. Testu liburuak egiten dituztenek beti egoten dira transposizio didaktikoa egiten. Hau da, irakaskuntzarako prestatuta ez dagoen materiala nolabait prestatu egiten dute. Metodologiaz hornitu egiten dute eta orduan hori da egiten dutena. Eta pixka bat hor daukazute hemen transposizioa, ba, eduki zientifikoetatikan, ba, gelan lantzen diren ba edukia. Eta gero hau ere egin gendun, arbelean jarri genitun, zeintzuk ziren fizika eta kimikako gelan dauden funtsezko osagaiak. Irakaslea, ikaslea eta fizika eta kimika. Eta gero, gezi bikoitza hauetan, ze azken batez sistema bada, eta sistema honetan osagai garrantzitsuenen arteko loturak planteatu genituen aurreko astelenean. Ikasleen motivazioa, ikasleen gaitasunak, aurre ezagutzak, fizika eta kimikaren aurrean. Maixo maitrak, prestatu egiten ditu materialak, edukia proposatu, bueno, elgura proposatu, kurrikuluma irakurri egiten du, eta gero maixo maitrak eta ikasleen artean, metodologia eta baliabideak dauzkagu. Nolabait partekatu egiten dute metodologia eta baliabideak ikasgela. Eta, bueno, eta horrekin bukatzen da. Hau da, aurkezpen honen bukaera. Eta hori da horreko saioan, ba ikusi genuen PowerPointa. Gero jarri dizuet, eta hau gaur goizean jarri dizuet, ze pentsatzen egon naiz eta ikusi dut, ba, ezke hau interesgarria da, eta ez dakizuek masterrean ikusi dezuten. Fizika eta kimikaren irakaskuntzaren historia. Masterrean landu dezute? Zein dan fizika eta kimikaren historia? Ez? Bueno, ordan daude lau urratz. Ordan uste dela idatzen da, nik hemen armelean dino ditzue sintesi bat ulertzeko. Lau urratz. Etxean ere hor daukazate, etxean ere irekizazue egelako uorra, uor bat daukazate, fizika eta kimikaren historia. Ordan lau urratz dauzkazute historia horretan. Bat, irakaskuntza elitista eta demolizikoa. Osea, amazazpi, emezortzi, emeretzi eta hogei garren mendean, 1000 eta 1900 eta 50 arte,
Irakaskuntza zan, transmisiboa. Irakaskuntza zan, elitista. Denek izintu zen ikasi. Horren, metodologia zan, oso transmisiboa. Irakaslea, teoria eta teoria irakasten zuen. Nizu zelenea, irakaslea, eskipatzen zuen. Ba, lehenengo lehenea, gari leheu, bon, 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 indarik ez bari bada, bon, bon, putak berdin jarraituko du. Bigarren lehenea, ez berdin hemen biderra. Iru barrena, bi gorputu harima dauzkagu, akzioa eta reakzioa bi gorputu ben artea. Hori da, nola baiz, mila behatzeren miguro goi arte, mila eta behatzeren miguro goi arte, zegoen irakaskuntza. Hemen daukazute esplikatuta lehenengo paragrafoan. Bigarren urratza. Mila behatzeren da berroa eta mazazki. Zer gertatu zan? Zehor egon zan, detonante bat. Eta zizkitan aldatu zan. Bueno, hemen, ez hemen franko horik ingenden, hemen, ez ziren enteratu. Baina estatu batua, estatu batu horrak entera zuzia. Zer gertatu zan? Urriak. Eta egun ez gertetu ez dakit darako asko zaitetu. Mila bederatzen dut erdago eta batuzko gara guztian, zer gertatu zan? Amerikarrak guztora bizizia da horrena. Baina, klaro, bat batean Amerikarrak akojonatu bizizia. Gubaren misilak. Ez, hori berandu goizan zen. Misilen aurretik gara. Lehen da bizi, hola gertu zen Amerikarrak. Esputnik. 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 Zer izan zen honen ondorioa? Amerikarrak akojonatu. Presidentia ez dakik, gara jartan zer izango zen presidentia. Izango zen... Nola da, kere egin aurretik ez dakit, zintzen presidentia, bueno. Presidentia, gabinete krisi. Zerik dauka kulpa, zehatik errusiarrak, pum, gu baina aurretik, ara, espazioa, espazioa menperatzera, eta gainera, segurazko, estatu batu baina, bilak errusia izango da. Horren, zergatik, zein erote, oza, kulpa zein izokan. Eta Amerikarren gabinete de krisisak erabaki zuen kulpa ezik eta zientifikoa zeukala. Hau da, eskoletan Errusian hobeto irakasten zela. Eta Ameriketan okerrago. Eta horregatik, eskoletan irakaskuntza hobeago zegoelako, Errusiarrak aurreratu dintzian. Claro, eskoletan hobeto ikasten balin badute, ondorioa da, ingenieri eta zientzialari hobeago izango direla. Eta horregatik, eta gauzak hobeto asmatuko dituztena. Horra zer egin zuten, hau aldatu. Irakaskuntza hau, aldatzen zuten. Eta kontrako aparen zuten. Eta zein da kontrako irakaskuntza? Ba, kontrako irakaskuntza, teoria, teoria eta teoria irakaskuntza, zein izan zan planteamen zua? Ba, laborategi praktikak egin. Horren, praktikaren erdika, eh? Praktikak egin. Eta praktikak egin ez, teoria kautitu. Horaz, dikusitzaioa, bigarren hori dikusitzaioa, aurkikuntzaren metodoa. Lehenengoa, metodo transmisioa bani gara, bigarren izan zen, aurkikuntzaren metodoa. Ikasleak, bere kaxa, egingo ditu esperimentuak, eta ikasiko du. Iru. Frakasoa. Ikasle, oso ondo pasatzen zuten, baina teoriak etxipusten aurkitzen. Ikasle egun guztia esperimentok egiten, teoria gabe, baina ikasleak gustora, oso motivatuta, baina frakasatu egin, konturatu ziren ikasleak ez dutela ikasle. Eta gainera konturatu ziren ikasleek aurretiko ezagera ikustera. Eta aurretiko ezagera ikaskuntzan asko ere egiten zuten da, hor duat, irugarren puntua, asko egiten zuzatia, hau irugarren irugarren amarkala, eta hau larroa egaren amarkalaren irugarren gertatu zuen. Eta lau, konstruktivismoa. Psikologian eta pedagogian ideia berriak egon zian,
Amerikarrek Piageten ideia batzopatu zituzten, Piaget aurrekoa da, 1950 inguruan proposatu zituen bere ideiak, eta gero Ameriketan, ba, Novak eta horrelako psikologoak, ba, bereien proposamenak egin zituzten, eta laguntzaile garren, eredu konstruktibista, ba, nolabait gorpuzte egin zen. Eta hori da nolabait historia. Horan, pentsatu historia aldatu egin zela Sputnikaren gatikan, eh? Harrigarria dirudi, baina benetan Amerikarrak akojonatu intzian, eh? Sputnika, ba, Errusiarrak. Eta hori daukazute hemen, historia puntu honetan, ba, esplikatuta. Zientziarako kompetentzia jarri dizuet urrengo dokumentuan, bueno, hori ba, gauza bera da, definizio berdina da hemen daukazutena, eta hemen dauzkan zute, ba, nik pixka bat komentatu dizkizudan osagaiak. Dokumentu honetatik nik lehenengo bi horriak irakurtzea oso nahikoa dela, gero dagoena, hemendik aurrera ez dauka garrantzi handirik, lehenengo hiru horriak dira nolabait importanteak dokumentu honetan. Baina azken batez den dena laburbiltzen da lehenengo paragrafo honetan. Leheno komentatu duguna. Bost, hor arbelean komentatu dizkizudan bost puntu horiek. Lehenengoa izango litzateke jakintzak eta metodologiak zehar izfari dugu lehen da bizi. Erabili, gero aplikatu, interpretatu bigarrena, hirugarrena aplikatu, laugarrena evidentziak lortu, eta bosgarrena erabaki arduratsuak hartu, erabakiak hartu. Horren hor dauzkazuten nolabait bost ideia nagusi, ba, ulertzeko zer dan kompetentzia zientifikoa, eta hau da Heziberriren funtsa edo oinarria definizio honetan daukazuten. Orduan hori da nolabait definizio garrantzitsua. Ez dakit denbora emango didan, etxean zaudeten ontzat, guardaren ematen barin bat diot mahi gainean, poran pun pun pun. Egon, nik uste etxean ere, egela jarraitzen barin bat ezute, seguro asko, problemari gabe, lortuko ezutela, dokumento hori, hemen Blackboardren, igotzen barin bat dugu, dokumento hori, eta zeitzen zeukan dokumento horrek, zeitzen zeukan dokumento horrek, gaur segunda, 25. Hau izango da, fetxa gatikan. Beti bezala konbirtiendo, venga, PDF-ak azkarago egiten ditu, PowerPoint-a gehiago kostatzea izio, Blackboard-rei, jazta. Hora, etxean zabeten ontzat, hor txekartzen dizue dokumentoa. Eta horren hemen horri honetan, lehenengo hiru horriak dira importanteak, eta horren horri horretan, hemen daukazute nolabait definizioa zer dan kompetentzia zientifikoa, eta gero kompetentzia zientifikoa esplikatzeko zeintzuk diren puntu klabeak edo puntu nagusiak. Hor dauzkazute, ba, esplikatuta zeintzuk diren puntu klabe. Baina importanteena da, hor hemen goian daukazuten definizioa, hau da definizio nagusia edo definizio klabea. Eta nik uste honeaino, nik esan nizuke irakurri nahi behar ezute, honeaino irakurtia. Punto. Ja hemen dikana aurrera, ba, ja dekretuak eta ja alderdi askoz administratiboa goa daukazuten. Bueno, aurre jarretuko dugu, eskar, ze ja, zirak eta hogeita goz. Tenbora pasatzen da, uste honea eskarrago. Lehenengo ariketa zan, zer jakin behar du irakasle batek, bueno, hori saltatuko dugu, ze erantzun batu dauzkazetan ben PowerPointia, baina saltatu ingo dugu. Zer da natura zientzien didaktika hor link bat daukazute, irekiko dugu link hori, zer da natura zientzien didaktika, eta hori irekitzen balin bat ezute, azalduko zaizue artikulo bat, Daniel Hill eta Torre Grossa eta hauen artikulo bat, gaur egun artikulo honek, el surgimiento de la didáctica de las ciencias como un campo específico de conocimiento, gaur egun artikulo zartxa amarra da. Bere garaian garrantzik izan zuen artikulo honek. Baina, bueno, garai baten didaktikaren
gaia, fisika eta kimikaren didaktika edo natura zientzien didaktika ikusten zan nolabait bigarren mailako arlo bezala. Gaur egun, ba, garrantzi gehiago dauka eta gaur egun ja ez da zalantzan jartzen arlo garrantzitsua dela natura zientzien didaktika. Didaktika hitza garai baten identifikatzen zen irakaskuntzarekin bakarrik. Gaur egun didaktika hitza identifikatzen da bai irakaskuntzarekin eta baita ere ikaskuntzarekin. Irakaskuntza, ikaskuntza. Gero daukazute hemen Valentziako doku... Hau. Bai, ez da nahi irik izai. Ireki honetan, adoz, eta irekitzen da. Bueno, ez daka misteriorik, ez bai zate irakurtzen, no pasa nada. No pasa nada. Pasako izuet artikula, eskatu artikula eta pasako izuet. Materiales irekitzen da, materiales para la enseñanza de la física y de la química, hau, irekitzen zuen, Solves, Domínguez eta Furioren artikuloa. Bueno, ba, hemen daukazute 200 horriko PDF bat, eta da, fizika eta kimikaren ikaskuntza eta irakaskuntza, ba, Valentziako, Valentzianoz, ba, duela urte batzuk, ba, bereien planteatzen zuten, ba, ikastaro bat. Hau da, 200 horriko liburu bat daukazute hemen. Lehendabizi, guk aurreko saioan landu genuena, irakasle batek zer jakin behar du, eta gero bat zer da lan zientifikoa, problemen ebazpena, lan praktikoko esperimentoa, alderdi nolabait normatiboak, axiologikoak edo normatiboak, eta gero CTSA, Zientzia, Teknologia, Sociedad, Ambiente, CTSA. Eta azkenik ebaluazioa. Orduan hori da hemen Valentziako autore hauek, Domínguez, Furió eta hauek, ba, proposatzen diguten artikulutxo bat. Eta horren pixka bat, azkar xamar nahi nuen materiales para la enseñanza y aprendizaje horrean iritsi, urrengo hiru eta beste bat hemen ez dagoena nolabait komentatzeko. Eta komentatu nahi izkizudan hiru puntu hauek, gehi bat hemen agertzen ez dena, egongo era denbora pixka bat gehiago. Hau da, ikerketa didaktikoak egiterakoan, normalean, eta zuek master amaierako lana egiten dezutenean, marko teoriko bat osatu behar dezute. Marko teoriko bat osatzerakoan, momentu horretaraino, gai konkretu bati buruz, master amaierako lana horrek edo edozein lan egiterakoan, ba, beti begiratu behar dezute, gai horretaz zer dagoen idatzita. Hau da, bibliografia. Ora, bibliografia bilatzeko, normalean, ikerlariek egiten dutena da, artikuluak argitaratu. Zuek, ikerlari lana egin bali bali zute, seguru batzeko, artikuluak konsultatu dituzute aldizkarietan. Hori da ikerlari batek egin behar duela. Orduan, fizika eta kimikaren eta natura zientzien irakaskuntza ikaskuntzan zeintzu dira aldizkari zorabea. Orduan, alde batetan, Espainian, Espainian baiak, gaztelaniaz, aldizkari zorabea dira. Hor daukazuten, ikerketa didaktikoak enseñanza de las ciencias aldizkaria. Aldizkari klabe da da, enseñanza de las ciencias. Hipotaketan, nagusietan. Argitaratzen hasi ziren, 83an. Badauzka urte batu. Eta dauka prestigio, berak dauka prestigio horik handiena. Gero, beste bi aldizkari dauzkazute online publikatzen direnak. Bueno, prezidentan zentzen gaur egun ezekik online bakarrikan publikatzen direnak. Gero, bi dauzkazute hasieratikan online direnak. Red, revista, no sé qué, de la enseñanza de las ciencias, electrónica, revista electrónica de la enseñanza de las ciencias, Red, eta Eureka. Eta quiero, faltase jartzea beste bat, lo voy a ordenar, a la mitre. Es así, más tardean,
biografia bat du esaten ala ez. Ezagun egiten zaizu hau? Bai, ez da? Batzuk bai. Bueno, orduan, gaztelaniaz, hauek dira aldizkari zorabeak. Gero, inglesez, aldizkari garrantzitzu guan dauzkazute. Importantzena, internacional. International Journal of Science Education. Eta gero beste bat Journal of Research of Science Education. Eta gero Science Education, beste bat bakarrikan, baka, baka, bueno, bai du hori gaitu hori dugu. International Research in Science Education eta Science Education. Orduan, ingresez, bueno, labaiz beti prestigio gehiago aldizkari horiek dauzkate. Nik hemen, egela jarri dizuet linka, zuzenian konsultatzeko aldizkaria. Zuek, klikatzen dezute, eta klikatuta hor dauzkazute, ba, artikuloa. Ba, dibidez, 2020ko aldizkaria. Hemen klikatzen dezutela, ez, voltatu gehiago soki berdina. A ver, non eman behar dios, non eman behar, hemen eman behar kuzerio. Enbizte toki dode klikatzeko, askotan ez duda lasmatzen. Edo hemen izango da, volumen 38, número 3, 2020. Bau izango da, 2008ko azkeneko zenbakia. Hor ematen diozue, eta teorian, ireki beharko litzateke. Ba, etxean, funtzionatu dit, eta eta orain ez dakit. Hauek izango dira artikuluak. Nik uste, hau da, lehenengo artikulua, nos han dejado tres maestros, diere, nola da ingles hori, ai, ez duzuek. Amerikara diere, gero utzi digu Gilbert, inglesak, eta frantzesa Claude Colin. Hiru didaktika, fizika eta kimika eta natura zientzien didaktikan, hiru autore garrantzitsu. Orduan, artikuluak hor dauzkazute, ba, Enseñanza de las Ciencias aldizkarikoak. Gero, REEK aldizkaria ere hor daukazute sartzeko. REEK honek daukan arazoa, ni bintzat, bilatzen dio da arazoa da, artikulu gehienak portugesez daudela. Eta horren, portugesa menperatzen badezte ondo, eta bestela gaizki. Eureka ez da bil? Bueno, ematen du linka gaizki dago da. Zuek zaten bari mazarete, Google-en, jartzen dezute Google-en, Eureka, Revista, Enseñanza de las Ciencias. Google-en jartzen dezute eta Google-ek segitu neman godi zuete erantzuna. Google-ek ez du fallatzen. Hor hemen daukazte Revista Eureka eta hor azkeneko zenbakiko artikuloak konsultatu dezakezute. Olibak egin duen artikulu, bueno, bera uste da jefia, ozak editorea, ozak bera publikatu du, gero beste hauek, zaki nortu diren, STM-i buruz, gero sensorekin praktikak nola egiten dian, elikadurari buruz, hemen araitzen eta gurutzen aguregi eta begonia burgoaren artikuloa, eta, bueno, hor dauzkazute artikulu gehiago. Orduan, konsultatu dezakezute hemen, bueno, mugikorretikan edo PDF-etikan, ba, artikulu ezberdinak. Eta azkenekoa, hemen agertzen ez dan, aldizkaria, irekiko dugu EHU-ko liburutegitikan. Badakizute EHU liburutegiaren horri badaukala, eta liburutegiaren horrian hemen katalogoa konsultatzerakoan, liburutegiko katalogoak, izaten diozue, bilatu katalogoak. Toran hemen, laukor jarri dizio da, laugarrena, alambike, klikatu behar dezute. Alambike, bilatu behar dezute, aldizkaria. Hau, alambike, didaktika de las ciencias, 1994, osea, duela, urte batzuk, hasi zian publikatzen ematen diozue, eta aldizkarirako sarrera daukazute. EHU-tikan egiten balin badezute, pentsatzen dut, hemen azalduko zaizuela Euskal Herriko Unibertsitatea, eta orduan, zuek arkide dun bezala konsultatu ditzakezute testuak.
azkeneko zenbakia konsultatu nahi balin badezute, ematen diozue edozein, badidez, hartuko dugu Josuren artikuloa. Geologiari buruzkoa da azkenengoa, eta hartuko dugu Josuren artikuloa hemen. Josuren artikuloa geoeskolak programari buruz. Jak euskal herrikoa da, leher ematen diozue, eta leher eman da Lanbide aldizkari honetan, hor azalduko zaizue artikulo txori, eta hemen, gero handitu egiten da, eh? Hor, eta gero hemen daukazote artikulutxoa irakurtzeko. Agian ez dut ziko deskargatzen, ikusten da katalana diala, eta katalanak bat duzute, doain ez dute zerren batean. Bueno, ez dute zerren katalani da, honeka. Egin dezak ez dute irik ondoren pantallazo bat egin eta jazta. Pantalla jarrekin PDF bat osatu eta listo. Ez dakit zerratian egiten duten hori, baina, bueno, batez tramparen moduan egin dezakezu. Zaten, Lanbide artikuloa konsultatu dezakezute liburutegiko web horritika. Eta liburutegiko web horritikan ere, International Journal of Science Education, zuzenean sartuko gara, International Journal of Science, Education, eta, bueno, behar bena saltzen dira, ba, hau da, liburua, garri baten fizikoki, hola, jasotzen geno liburu tegian, oen, egile esan da, nik uste dut, bakarrikan online funtzionatzen duela. Hau da, nik uste dut, mundu mailean, lehen behintzat, pausan, garrantzi gehiena zuena, tardan hemen, dauzkazute artikuloak. Inglesez, ba, ikasleen aurre ezagutzei buruz, ikasleen pertsepziari buruz, metodologi ezberdini buruz, komentu euskazete, ba, artikulu ezberdina argitaratuta International Journal of Science Education. Bestea da, research, In Science Education, jaztu zait. Research in Science Education, da beste artikulo bat inglesez, konsultatu dezakezutena, hau izan bora, Research in Science Education. Bai, hau izan bora, eta orduan, bueno, hemen ere, bai, ikus dezakezute ze artikulo dauzkazuten, eta zeintzu diren, bai, publikatzen direna. Eta bestea, beste aldizkaria asko erabiltzen dena, importantea, Science Education. Science Education. Hau izango da, Springer etxikoa. Hau izango da, Science Education. Horre, ba, daukazote aldizkaria, ba, Science Educationen, ba, ba, mundu mailan egiten diren, beketetan. Bai. Hemen, iru puntu hauek, ikerketak reek eta eureka, eta beste aldizkari horiek. Gero Daniel Kielen artikula daukazute, ba, komentatu deguna, zer jakin behar du irakasle batek eta zer egiten jakin behar du. Eta gero dauzkazute hemen beste artikulo batzuk, adibidez, PowerPoint honetan, natura zientzien irakaskuntza ikaskuntzari buruzko, nola da, link asko dauzkazute. Hortan, hor daukazute baliabideak interneten, eta dauzkazute hemen adibide asko. Agian baten bat ja ez da biel, ez du funtzionatzen behar, hemen dauzkazute batzuk. Ba, segurazko, ba, hauetakoaren bate, honek ez du funtzionatzen, badakit, honek pentsatzen dut funtzionatuko duela, adibidez, honek funtzionatuko du. Funtzionatuko duena izango da, ansateuit.no, Norvegiako web horri bat. Geologiari buruzkoa uste dela. Espero dut, funtzionatuko duela, orduan. Etxetikan ere, negarien badezute, ez dakit, harrapatu dezuten zein da, baina, bueno, segurazko konsultatu dezakezute web horri hori, Tromsoko Unibertsitatekoa. Bueno, maten du, ez du da ondo hartu, izena, ez du da ondo kopiatu, ireki hiperesteka. Bai, hau da, webgeologi.alfaweb.no, Norvegiakoa. Ez dakit iriko da.
Bueno, ba, hor tronzoko unibertsitateko web, osea, dokumentu hau euskeraz ere badaukazute, eta geologiako baiaia gai guztiak hor garatuta agertzen dira. Bueno, segurazko ja linkak askok eta askok gelituko dira, gelituko ziren atzeratuta. Gero, Wim Hardenen, principios y grandes ideas en la educación de las ciencias. Bueno, saltatu egin den zientzia euskeraz idazteko arauak, azken batez da, hizkuntza edo estilo zientifikoari buruz, sin más, ez dakar garantzik egiri. Eta gero hor, bilbeak da, dira eskuadrotxo batzuk, gero komentatuko ditugu, kuadrotxo horiek. Fizika eta kimikaren didaktika, alikanteko testu liburu batzuk dauzkazote, irakasleak ikaslearen liburuak eta jarduera asko eta asko dauzkazote fizikari buruz eta kimikari buruz. Orduan, ikaslearen liburuak eta irakaslearen liburuak dauzkazote hemen ba web horri honetan, deskargatu dezakezute, ustede. Uste deskargatu daitekeela. Berro hori nahi izango da. Nik uste dut hor online ikus daitekeela edo deskargatu daitezkeela hor agertzen diren testu liburuak bigarren hizkuntzarako. Hor hemen dauzkazute argitaletxe honetan jarduera asko eta asko. Ba, jarduerak edo testu liburuak bigarren hizkuntzakoak behar barin badituzute, behar nintzen dauzkazute, ba, batzun du. Hau irakaslearen liburua da, eh? Irakaslearen liburua, hor daukazute lan zientifikoari buruz, eta gero abeste gai asko, ba, bigarren hizkuntzan ba, lantzen diren ba, gai asko liburuz. Metodologia zientifikoa, ikerketa zientifiko bat nola egin daitekeen. Bueno, hau da, irakaslearen egiten da, dira jardueren komentarioak. Jarduerak ikusteko, ikaslearen liburuak, hor fizika eta kimikaren didaktika honetan, irakaslearena ireki beharrean, ikaslearena. DBH-ko bigarren kursokoa, ematen dugu berron line, edo deskargar, ez dakit zein funtzionatuko duen hobeto, probatu, eta hobeto funtzionatzen duena ireki. Eta, bueno, irekitzen barin bada, ba, hori izango dituzte, ba, kasunetan jarduerak. Kasunetan ikasleen jarduerak. Horren hemen daukazute, ba, ikasleen jarduerak. Orduan hori daukazute, lehenengo gai honetan jarri dizuet fizikaren eta kimikaren didaktika izenarekin. Liburutegia PowerPointarekin nik nahi nuena zan liburutegira joan. Baina, klaro, aurten pandemiarekin liburutegira jutia oso komplikatua. Aurreko urtetan beti hartzen genduen ordu gutxi gora bera, zazpirak, juten ginean Carlos Santa Maria era, eta nik esaten izan Carlos Santa Maria, ba, bueno, ba, fizika eta kimikari buruzko liburuak nun zeuden. Eta hemen jarri dizu plano baten moduan, hau da Carlos Santa Mariako argazki bat, eta plano bezala jarri dizuet hemen, ba, nolako bisita egiten genuen aurreko urteetan. Carlos Santa Maria da hemen Gipuzkoan daukaguna, Bizkaian Leioan daukazute edifizio biblioteka, eta Gasteizen daukazute, nola, Gasteizko liburutegia, edifizio Las Nieves, ez da? Gasteizko kampusean dagoen, eh? Elurreta. Hori, Las Nieves, Elurreta. Bueno, nik hemen goa, Carlos Santa Maria. Orduan, hor, bi pisu dobe Carlos Santa Marian, lehenengo pisuan deitzen diote dozentzia, eta hori da lehenengo pisuaren izena, dozentzia esaten dute, han liburu tegikoak. Eta orduan, lehenengo puntua esan testu liburuak. Bueno, lehenengo puntu gorria, testu liburu baino gehiago, nola da, atlasak, iztegiak, hola, liburu potoloak. Gero, bigarrena testu liburuak dauzkazute hor, gutxi, baina bueno, testu liburu batzu bat dauzkazute. Gero, hirugarren puntu gorria aldizkarriak, eta gero, laugarren eta bosgarren puntu gorrian dauzkazute bat didaktikako liburuak. Bueno, bai zientzietako liburuak eta bai didaktikakoak. Horan hor, mix bat dauzkazute, gertatzen da liburutegian aurrera egin behar dizuten da. Eta gero, goian dauzkazute investigazioan deitzen dutena. Ordan, eskailerak ilota hor sartzen zarete goiko pisura Carlos Santa Marian, eta eskubira joaten bazarete fizika eta kimikako liburuak dauzkazue, bueno, eta baita biologia eta geologia, baina gero hor, aurrez aurre, igotzen zaretenean daukazute mostradore bat. Ba, didaktikako liburuak daude mostradorean atzekaldean. Ora, mostradorea pasatzen baino badizute, atzekaldean,
flecha hau jarraituta hemen dauzkazute didaktikako liburu gehiena eta liburu praktikoena. Segero, beste liburu batzu dauzkazute didaktikako baina teorikoagoak hemen. Horren didaktikako dauzkazute hemen eta hemen. Eta hemen tartean jarri dizkizu eta aldizkaria. Hemen erdi erdian dauzkazute aldizkaria. Eta egiten den da, eta hemen da. Zemen iru, hau da, zientitakoa, hau da, zuzenbidekoa, eta hau da, pedagogikoa. Horak du, hori inguru daude, ez ez, hori inguru honetan daudela edizia. Iru garen mosta, adorearen panea. Zartu eta iru garen da. Da, zientitakoa, zuzenbidekoa, eta hori. Zuzenbidekoa, gutiru dienez, liburu asko da, zuzenbidekoa, zuzenbidekoa. Bueno, ba, aurreko urtetan egiten genuen bisita bat, eta horten planoa jarri izkizuel, ba, zuek, ba, bisita egiteko. Pandemiaren gatikan, ba, hobeto, ba, ba, joaten ez pagara. Lan egun zingo izote aurrerako, ez zoiko adialdirako lanak berdinak dira, gero klasea zuzenean hor, etxetikan jarraiko nahi baren badezute, entzun nahi baren badezute, ez dim Euskadi, ba, erramuneke erakutsi zuen? Ez. Ez, ezke, bideo honetan, lehen da bizi, nik erakutsi nizuen bideo bat, ikastola batena, baina gero Erramuna saltzen da. Justo zuen irakaslea saltzen da hemen. Orduan, Erramunen diskursoa haitu nahi behar dut, horrak azte Erramun. Klasia baina izan dizute Erramunekin. Eta Erramuna saltzen da hor. Enizuen aurreko klasean jarri, aurreko klasean jarri nizuen bestia, baina Erramun ere horrak agertzen da. Oso gaizka ikusten da. Eta gomendu akazote Erramun. Eta entzun egin badin badin zuen horrak azte Erramun. Baina nik enizu jarri Erramun, ez Erramun zelako gaizik eta Erramunek lan egiten duelako kompetentziarekin, hau da, Mondragon Unibertsitatearekin. Horregatik enizu jarri Erramun. Kompetentziarekin egiten du, oza, egiten du lana toki guztiekin, orduan. Eta azkenekoa, lehenengo bloke horretan zientzien irakaskuntza, 21. mendean, da nire ustez, libururiko garena irakaskuntza eta ikaskuntzari buruz. Zientzien irakaskuntza ikaskuntzari buruzko libururiko garena nire ustez hau da. Liburu honen, liburu hau jarri dizuet kapituloz kapitulo, eta liburuaren izen burua hemen daukazute, eta etxetikan ikusteko jarriko dizuet liburua, etxetikan ikusteko, a ber, Blackboardaren, ze, liburu oso hona da. Eta, liburua, a ber, asmatzen dudan, gaur esan dugu dara, 25, ez da? A ber, 25-eko beste dokumentoren badagoen, hau ez da, hau izan, hau, ez, hau ez da, 25 ez izan behar du, ahi, nik uste tondo gordetela, hemen. Nola? Deskargetan gordetik, a ber, berriz egingo dugu. Emango diot gordetzeko. Archibo, guardar como. Eta mahai gainean gordeko dugu. Mahai gainean, nondakogu? Hemen, mahai gainean. Izena da, sarrera NZ didaktika, gorde. Eta orain, juten barin bagera, Blackboardera, Blackboardetikan, jungiar dugu kargatzen, eta mahai gainean egon beharko luke. Etxetikan ere, ba ikusteko. Eta da nire ustez, libururik hoberena. Eta kapituloz kapitulo jarri dizuet. Ez dut ikusten. Idazten mazu itxerri izenak hor? Zein zen izena? Itxerri izenak. Sarrera. Hemen, hemen, sarrera. Ya está, ya está. Ya está, ya está. Ya está, listo. Bueno. Liburua da, hau. Didáctica de las ciencias. Didáctica, ahí. Didáctica de las ciencias. En la educación secundaria.
Hau da liburua. Horan, liburua jarri dizue PDF formatuan, hau, eta dan nire ustez libururik hoberena irakaskuntza eta ikaskuntza lantzeko. Orduan, hau da nire ustez libururik hoberena. Orduan, liburu hori jarri dizue PDF formatuan. Hemen daukazote liburua. Eta horan, liburu honetan, enseñar ciencias en el siglo, para el siglo XXI, da sarrerako artikulu bat, sarrera jarri dizue, eta sarrera honetan, Neus San Martik, liburu honetan, egiten duena da azpimarratu bere ustez, 21. mendean, zeintzuk izango liratekeen erronkarik handiena. Berak planteatzen ditu lau erronka. Irakaskuntza eta ikaskuntzan eragiten dutenak. Bat, gizartea, hau da, gizartearen aldaketak eragiten dute irakaskuntza eta ikaskuntzan, eta noski, hezkuntza politika. Oin dala hamar urte ez zegoen Heziberri. Heziberri jarri dute, eta Heziberrik eragiten du irakaskuntza eta ikaskuntzan orduan. Politikak eta gizarteak eragiten du. Eta bera jartzen du, berak proposatzen du aldaketa horiek, nolabait eragiten dutela irakaskuntza eta ikaskuntzan. Ikastetxeetan irakasle batek egin behar duen lan horretan. Gero, zientziaren epistemologiak ere, bere garrantzia dauka, hau da, zer da zientzia? Epistemologia da ezagoera zientifikoaren episteme, ezagoera zientifikoa, ezagoera zientifikoaren zientzia. Logia da zientzia, biologia bizidunen zientzia, geologia lurraren zientzia, epistemologia, episteme, ezagoera zientzia, ezagoera aztertzen duen zientzia. Gero, ikateak. Ikateak gaur egun teknologia berriak garrantzi handia daukate eta asko eragiten dute irakaskuntza ikaskuntzan, eta gero psikologiak eta pedagogiak, bereziki psikologia. Horan, eredu psikologikoek ere garrantzi handia daukate. Eta hau da, kapitulo honetan berak Neus San Martik garatzen duena. Irakurri nebalen bezote, lau puntu horiek dauzkazute hor garatuta, lehenengo kapitulo honetan. Gai bakoitzen jugu gara Neus San Martiren liburuan dauden ideia nagusienak komentatzen. Eta hori da hor azkeneko puntuan, eta ez, osea, jarri eta azkeneko puntu bezala, nolabait garrantzia emateko. Eta horrela bukatzen da lehenengo gaia. Eta sartuko gara, eta gaur hasiko gara bigarrenarekin, bakarrikan hasi egingo dugu, eta planteatuko dizuet ariketatxo bat bigarren ikasgaia. Ekarri ditut hauen kopia. Ez da, egiten emogu baino gero gode, baita, eta bi, emogu baino. Kopia batu da ditu, kopitegian, eta ekarri balimo ditu kopia. Kopia ekarri balimo ditu. Banatuko ditu zuen. Zer izan ditu zuen jatuko da, eh? Hau dauka zute egelan, eh? Bueno, orduan, hor banatu dizue paperean mapak euskeraz izeneko dokumentoa. Hirugarren dokumentoa mapak euskeraz PowerPointean. Hor daukazote jarrita. Hor jarri dizuet mapak euskeraz dokumentoan, eta orain Blackboarden jarriko dizuet, asmatzen bali bai behintzat, Blackboarden ere jarriko dizuet hirugarren dokumentoa mapak euskeraz, bestela etxetikan hirugarren irekitzen dizuet mapak euskeraz izenekoa,
Eta orduan hor, a ver, dokumentoa ilotzen bari badegu, mapak euskeraz izenekoa, hemen, master diagrama. Dokumentoa ilotzen bari badegu master diagrama PPTX, eta dokumento hori planteatzen badegu hor fizika eta kimikako gai batzu jarri dizkizuez. Diagrama horiek zer adierazten dute? Ba, diagrama horiek adierazten dutela da. Vertikalean ikaskuntza. Usted ya kargatu dura Blackboarden kargatu balin badu Blackboarden ere jarriko dizuet. Hor daukazute vertikalean tratatzen da ikaskuntza. LHT 6 urtetatik edo HH 6 urtetatik 16 urtetatik. Hau da, bigarren partea izango ditzateke DH, eta beko partea izango ditzateke DH, horrean, DH beko partea izango ditzateke, planteatu dituzten ikaskuntza mapak. Hau da, ikasleen garapen kontzeptuala adierazteko elaboratu dituzten mapak. Australian eta Ameriketan elaboratu dituzte. Hauek Australiakoak dira. Orduan, hor daukazute esplikatuta, mapa hauek zer adierazten duten. Hartuko dugu hauetako mapa bat. Hor mailak daukazute deskribatuta, vertikalki, mailak zeintzuk dian. Eta adibidez hor, daukazute molekulak eta atomoak. Orduan, bat daukazute hor, atomo eta molekulei buruz. Orduan, hor daukazute, nolabai atomo eta molekulei ikuskuntza, bat nolako izango izateke. Vale. Beste bat daukazute erreakzio kimikoei buruz, beste bat Newtonen legeei buruz, beste bat gravitateari buruz, beste bat energiari buruz, eta beste bat fizikako beste bat uhinei buruz. Eta fizikako beste bat ere uste bat daukazute dago. Ondo daukazute, bakai, ezberdinak. Ez egiten dut aldeka, zenbat alde zaudete, baina prinsipioz, dik esan benizueke bat, bat, usatzen behi bat, berdin bat, behiz egin behi bat, ez horietzen talde moduan, bat, usatzen behi bat, eta hor, daukazuten ari bat, bizka bat, begirat izan zuen, hor daukazute, dagoena, entzizatezea sortu behar, eta da, azterazkeneko operazioaren aziera, bat, bizka bat, talde bakuntan, esplikatu dezala, balan duen mapa, bat, duen esutena, eta azterazken ekoplazia zira esplikatu, talde bat duen esplikatuko du, ba, aukera dugun norma, parzea egin hartu duen ikinara. Horta gobena, ulertu du, horta azterazken ekoplazia zira. Eta hori da, azterazken ekoplazia zira egiko da. Eta horrein, gauko ekoplazia egiteko, azkeneko ordu egitean, baina ikuko esperimento batzu, prima azterazken ekoplazia zira. Klase jogola teoriko bat egitea, baskorun azkima egiten da, eta azkazen jarretzeko dugu duen ikatea. Orduan, hor, Walter Benjamin esaten zen bezala, lehenengo bideoa esaten zen bezala, importantzia da, piztoni eta hori. Importantzia da, ikatea kontibatea. Eta ikatea ikatea egitea praktika batu, da interesan dien bidea. Hemen dutagun guztonen du barbedea. Gora, Newtonek jugaren legea adazteko, hau ikasle jasko gotuzte zaiez. Zorak, kasunetan, egin behar dezutena da, huertakari, zapatu, eta kohete bat, bapautik egin. Zorbait eprobatu nahi du? Venga, voluntario da voluntaria bat. Hemen sakatu bat ez dute. Eta, poetia borazikoa. Venga, zuetako nor baite. Ez da, getetxe nik ez dut.
Bueno, hemen ditu, zergatik. Nik piste eman dizuet, nik honen hirugarren legea. Zer esaten du nik honen hirugarren legea? Esplikatu, ikaskidei esplikatu. Esplikatu ikaskidei. Berak esan nahi du, hemen dauzkagula bi protagonista. Protagonista bada airea, ez da? Bai. Eta beste protagonista da koetea. Zer, koetea ez da airea. Orduan, guk egiten duguna da, jolaztu, egin dago bilerik, ez lehiara dago. Newtonen bigarren legea, bi kontutzen artean aplikatzen da. Hau da, Newtonen bigarrena, ordu bat. F. Newtonen bigarren legea, gorkuz bat egin aplikatzen da. Gorkuz bat, daukan azelerazioa, eta egin dugu bigarra. Baina gorkuz bat. Hirugarren legean dauzkagu bi gorkuz. Kasu honetan daukagu airea, korpus bat, airea. Airea, azer jartu egiten dugu, itara egiten dugu lako. Baina, bigarren korpusa jartzen bali badegu, daukagu akzioa eta reakzioa. Guk akzioa airea egiten dugu, eta airea koetea burtza egiten dugu. Zoran sakatu? Horatu, eh? Azkeneko aukera da beste probatzeko, eh? Venga, no, seguro no usted dago norbaitek nahi dola. Arrakasta bide duen praktika hori zaten da. Ez da ditago aukera kasi da. Bueno, hemen daukazu ze... Barita magikoa, baina hartuko dugu barita magikoa, horrean, barita magikoa batek zer egiten du? Barita magikoa batek zer egiten du? Magieta, hola, guk magia egiteko dituen dugu da gana jarri, eta magikoa. Baita egiten du, baita egiten du bezala, hola, guk magia egiten du. Tekazak handiko da, si. Hola, tekazteko, dagoen, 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 bueno, zer egetatu da hau bat, hori eterretiko. Zer egetatu da? Imana. Zer egetatu da? Imana. Hemen, imana dago. Hau, mutin da. Hemen, ez da dira. Hemen da. Hemen. Italia. Ah, bai, bai. Bueno, yo me he pasado el suyo.
Iru doktorak, iru bai dramatiko. Metala. Eta magnetikoa zegoen duen, zegoen du. Ez duten imanak erakartzen eta zein duk imanak erakartzen duen, zatau da alde gindetik ez. Imanak erakartzen du, ez imanak erakartzen. Zora, zepetu ez duen nafari. Eta, bueno, zera gindetik ez, ikasteak motibatzeko horrelako batke jolazera gindetik ez. Bueno, galdetzen bera zirea, eta hundu ikutik ebas zirea, batxino natik ez. Hauzan, batxino natik ez. Eta egin txino, txinan, zientzik irakaskuntza oso ona da, oso experimentala, ez dugu, txino den dekotzen zate, eta txino den dekotzen zate, experimentu pila. Bale? Bueno, txino den betan, zartzen duten beste experimentu gori bat, hau izan dut. Hora, beste experimentu bat, hau izan dut. Kasu honetan, esperimentu honetan, bueno, etxean zoetzen entzat, katapulta bat egitera guaz. Hora, kasu honetan, katapulta bat egiteko, bi eskoria du izanakoa, eskoria egiteko, Kasu honetan Newtonen bigarren legea erabili dute. Eta guk konpartzengo dugu, katapulta batek egiten duena da, aquí bezik almoduzun katapulta, eta horren katapulta batek egiten duena, izaten da, kodokun bat, deokitikazenetan, hau polizmanezko bolita bat. Gero, behar denguna da, hau pentsatu. Eta hau zartu noren, hemen ardazta dugu. Zorren ardazta zartu dugu. Zorren dugu, egizua egon pola egina, eta goian ardazta dugu. Zartzen dugu ardazta. Eta hemen dut dugu, katapultaren elementua. Horna, ondo guztien dugu katapulta, beraz eguna da, hemen erdizika ardazta zartu. Eta hori egin ondoren. Hemen, kukolizetik egin, bola, hau egiteko. Baina ondo egiteko, goma bat dukagu, eta goma hau, hemen zertu da dugu. Hortako kukolizetik egin zi, goma zertuko dugu egin. Horretako, lehenengo egelako, lehenengo kapituloan, guelta gure ginen, bideo aparen izudea betxela, zuek ere, zeiak zeitezkeke ikasmelan, ikasmelekin, ikasmelea motibazen. Eta txertatzen egon aparen izudea betxela. Eta ez hau, Newtonen legeetan egin izan. Newtonen legeak lantzerako da. Gurtzatzeko, gure izan aztu laguntzen duten, horan katapulta bat egiten egea, etxetik anez ez dut ikusiko, agian, hau mugituko dugu pixka bat, ez dut ikusiko ez duten katapulta, hor mahi gainean. Eta ez ari benetan. Thank you.
Hemen, Newtona berotzeko, gramoa balio dute, ez.
eguna dau, kilogramo tapatu. Baina, kilogramo tapatzen bali bat egu, eta honegatik antibertatzen bali bat egu, ibertek eta honek zen bali bat egu. Zerot ondo bat, bide, berarti koma zantzi da? Un gramo. Es un gramo. ¿Se lo permito? ¿Mucho más verdad? Sí, ya vale. O sea que se lo permito en el torpí y ya vale. Por lo que dice, eso es la ocasión de que se puede estar en la realidad para que más allá de este año se evita el racismo. En el gramo última. ¿Vale? Con la materia de la ciencia, ¿no? ¿Eh?
bien. Materia de la mía señal es la planeta. Masa de fuerte da. Con masa de aquí, como aquí está aquí un material va a hacer lo que se va a hacer. Masa de aquí, es el mismo. Volumen a la mía, da. Bueno, volumen de aquí, ¿qué es el que se dice? Bueno, ya sabes que tengo que llamar uno, masa de esta volumen de la tía, la voy a tener ese que vincula, a tener ese, que necesita tener un concepto de la cultura. Esto no habrá ahí, que estemos mal de ese vincula. Un buen aquí llevar un buen bus, este material de ese que lo podemos. Va, a tu tabla va, necesita aquí. Ahora tú. Internet es así, ¿cómo te va? Eta interneten, pixka bat mugituko da ikusteko, taula. Interneten, dentsitateen, taula, partzen barin badegu, ez, hau ez. Naiztu ginez, hau ez da. Hau ez. Taula honetan adibidez, dentsitateen taula honetan adibidez, eta edozein hartu dute, interneteko edozein. Daukagu, ura, olioa, gasolina, beruna, altzairua, merkurio eta egurra. Guk lortu ditugun dentsitateak izan dira, 7,5, 3 eta 1,5. Hauetako batekin antza bat dauka, guk lortu dugun datua. Altzairuekin, orduan, bat, esan dezakegu, izan daitekeela altzairua. Zerik altzairua da, masa diren duela, eta, bau bat egin izan daiteke. Dentsitatea ez dagoen berezia, eta dentsitatea esatzeko, bat ez ostan dizan egiten, dikore ere altzairua eta alta ez ez. Dikore ere altzairua eta gisa, altzairua eta dutik egin. Dikore ere altzairua. Baina eta hori egiten dut madero, bai ez dut ikuskozke, aluminia elektrizitatea, diko masatzen egin dut da, baina hori egin dut da. Hau, egin dut da, eka egin dut da. Hala, iru, iru, sustantzia ez dut, nire egin dut da, nire egin dut da, nire egin dut da, nire egin dut da, nire egin dut da. Gauri egiten da, bai, egin da momentu batekin, eta kalkulatu pasile elektrizitatea. Txatorren aztazkenean, dugu praktika bat, zehazketekari gauza bat praktikoan egiteko, zer egiteko partzen bali badegu, hau, hemen kolokatzen bali badegu, dina momentan kolokatzen bali badegu, eta hau, guretan sartzen bali badegu, partimenezen esperimentu egitu batuko gara. Aquí me sigue todo el aire, aquí me sigue todo el aire, aquí me sigue todo el aire, aquí me sigue todo el aire. Y resulta balance, bueno, y ahora balanza no va a ser el aire, y resulta balanza. Esta, aún, metas a tener más que vos a divertir a llegar, si vos a divertir a llegar, que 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 espero hoy de esos días. Esta es la historia, ¿eh? Bueno, baina ez dut egiten dugu dugu. Ez izan den demoran? Talde gaitazu horita, talde horita, nahizu talde egin, aurkezten bat duzen zazue, aztezken egin, eta dizkitateko, horra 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 horra. Baina, bat, eh? Nahi ez dut egin, bat, batara. Talde bat, batara, batara, batara. Zer ari zon, kontaktasen bat dugu dugu. Baina, bat, egin, bat, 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 bat. Vamos. Vamos.
Azken eningoengo orkestentxo bat, mapei buruz, batalazeko mapei buruz. Orduan, ja, lan egin dugu eta orduan...